Guk ordea, hor da, arlo sozialean jartzen dugu azpimarra, jarriko dizkigute nahi dituzten etiketak, baina guk arlo sozialari betidanik jarri dugu azpimarra, eta une honetan Euskal Herrian da, Erkidego Autonoman indarrean dagoen babes soziala Eusko Alderdi Jeltzaleak lideratu du, beste batzuen laguntzarekin, baina lideratu dugu guk. Guk garbi daukaguna da, hori izango litzatekeela gure gizartearen oinarritako bat, baina ez bakarra. Guk garbi daukagu, behar dan bezala banatzeko aberastasuna, eta guk guztiok gizartean daukagun ongizate egoera horri eusteko, ezinbesteko da baita ere motor ekonomiko indartsu bat edukitzea.